Uste dut, oso polita da, Bizkaia erakusten dauela, gure ondarea, gure herria zer dan, eta askok, bizipen asko aukingo diez, hor erakusten dan imagenetan eta historietan. Guk oso pozik gaude hemen egoteagatik, olatz beti dago prez halako erakusketak edo bere herrian eukitzeko. Eta egongo da hemen gabon guztiak begiratzeko, disfrutatzeko, eta guk oso pozik gaude proiektu hauekin eta liburu hauekin. Pasaden urtean izan zen exito total, eta urte honetan jarraitzen ari dabe bai liburutegi guztietan. Arratia, guk Gorbeiarekin binkuloa handia daukagu, Gorbeialdetik hori bultzatzen dugu, badakigu, otsarretak tekon arazo txikia eta jagon eginda da. Masifikazio hori kontrolatu eginda da, eta hori nik uste dut lanean gabizela ikusteko ze irtenbide dauzen, baina Gorbeia gure simboloa da, eta igorrestar moduan hori hemen erakusketan aukitea ohore bat da.